bonjour. Mon ami Jacques Becker a retracé dans tous les détails une histoire vraie, la mienne. Ça s'est passé en 1947. Jacques Becker, Parisen jaio zen, 1906. Urtean. Ideologiaz komunista zen, baina zuen sekula zinema soziala landu, ez bederen zentzu ertxian. Fronte Popularraren zinema jaso zuen prestakuntza Beckerrek, eta Jean Renoiren laguntzaile izan zen. Klasizismoa igartzen da haren hasierako estiloan, baina berehala heldu zion modernotasunari. Ez da harritzekoa, Cahiers du Cinéma aldizkariko kritikariek Frantziako gerra osteko zineman ontzat eman daitekeen zuzendari bakanetako bezala izendatzea. Ça colle bien vous deux, hein? Pourquoi ça se voit tant que ça? Oh ben, mon âge, tu sais, je commence à connaître la musique. Beckerren maisulanen artean, Casque d'Or, 1942, Touché par Grisby, 1944, eta Le Trou, 1960 daude. Izugarri zaintzen zituen xehetasunak, bai barnealdean birsortutako garai bateko dekoratuetan, bai kanpoaldeko grabaketetan eta dotorea zen eszenaratzean zein atmosferak sortzen. Casque d'Or filmeko atmosfera erromantiko eta bortitza kasu. Film hori Parisko 20. Mende hasierako gaizkile jendearen erretratu bikaina da. Beckerrek impresionismoa eta realismoa uztartu zituen arreta berezia eskaintzen baitzien kontakizunaren ingurune historikoari eta pertsonaien psikologiari. Zuzendariaren estiloaren bereizgarri nagusia kodeak eta moldeak berrasmatzea izan zen. Kontsumo zineman ere egin zuen lan, esaterako abentura esotikoei buruzko Alibaba Le 40 Voleur 1954 Fernandel protagonista zela, eta misteriozko eta lapur sofistikatuei buruzko Les Aventures d'Arsène Lupin. Becker, 1960ko otsailaren 21ean hil zen, Le Trou filma estrenatzeko hilabete falta zela.